Beste gauza pare bat ikusiko dugu galdetegietan. Bat izango da, mezu edo erantzun berri bat dagoenean, mezu bat jasotzea gure e-mailan, ez egoteko denbora osoan sartzen galdetegi barruan, ia erantzun berria dauden ala ez. Eta beste bat izango da, nola bidali edo nola partekatu jendeak egiteko edo betetzeko galdetegia. Kontuz, nola utzi besteen eskura betetzeko. Partekatzea momentu batean beste gauza bat da. Beste erabiltzaile batekin, partekatzea izango da, berak ere, gehitzea galderak edo lan egitea galdetegian. Ikusiko dugu nola jaso mezu hori. Zakatzen badugu erantzunetan, hemen badaukagu 3 puntuetan, lehenengo aukera. Jaso posta elektroniko bidezko jakinarazpenak. Ni badaukat ja aktibaturik, orain desaktibaturik esango dut, berriro aktibatu. Ikusi aldugu nola dagoen aktibatuta klik horretan. Momentu honetatik aurrera, erantzun berri bat dagoenean, nik jasoko dut mezu bat nire kontuan. Nik noski da egin duena galdetegia. Galdetegiaren jabea. Eta bidali, nola jarri besteen eskura. 3 aukera daukagu besteen eskura jartzeko. Bat da, korreos bidali, lehenengoa, hemen jarriko dugu helbide elektronikoa, nori, gaia, eta bar. Eta azken finean, mezu bat da. Besteak jasoko du mezu bat bezala. Bakarrik bete behar ditugu datuak. Bigarrena da, esteka baten bidez. Hemen daukagu esteka, eta aukera kopiatzeko. Kopiatzen badugu esteka, gero, kopiatzen badugu, kopeta egin da, esteka hori itxasiko dugu edozein lekutan. Dokumentu batean, edo web orri batean, eta sakatzean, zabalduko zaie, galdetegia. Eta azkena da, inkrustatu. Txertatu, adibidez, site batean. Badakizu adibidez, sitean dagoela aukera bat, txertatzeko web orri oso bat, edo aurkezpen bat, edo horrelakorik, eta orduan, kode hau kopiatuz, berriro daukagu kopiatzeko aukera, kode hau kopiatzen badugu, eta gero sitean txertatzen badugu, sitean bertan, agertuko da galdetegia, hortik atera gabe. 3 aukera orduan, mezu elektronikoa, esteka baten bidez, klik egiterakoan joango da galdetegira, edo zuzen inkrustatu, sartu, blog batean, ala site batean.